Soy Julieta Belcha. Hola, soy Ametsa Lalcheco. Yo soy Blanca Mata. Yo soy Lieza Marreño. Sostenibles TV komunikazio partaidetza bultzatzen duen hedabide bat da. Interneten bidez gauzatzen den komunikazio proiektua da, eta honen bidez ezagutzera eman nahi ditugu tokian tokiko ekimen lokalak garapen iraunkorraren alde lan egiten ari den lana pizkat ezagutzera eman. Proiektuak atal ezberdinak ditu, ez? Alde batetik ekimen lokal horiei elkarrizketa batzuk egiten diegu. Elkarrizketa horien bidez, beraiek telefono hau erabilita egiten dute larrialdi dei bat, eta dei hori gizartera zabaltzen dute pizka bat beraien lana zabaltzeko eta gizarteari helarazteko beraiek egiten ari diren lan guzti hori. Gero beste alde batetik, interneten jarritako proiektu bat denez, webgune bat denez, sare sozialak erabiltzen ditugu partaidetza hori ere bultzatzeko. Proiektu parte hartzailea da, edonor parte hartu dezake, web orrialdean badago nola parte hartu azaltzen duen atal bat, eta mundu guztiari irekita dagoen hedabidea da. Larrialdi dei hori egiten dutenean, eskatzen diegu dei horri tonu bat, abesti bat jartzea, nolabait kolore pizka bat emateko elkarrizketa horiei. Eta abesti guzti horien bidez egin duguna da Spotify zerrenda ireki bat egin. Nik uste alde batetik kontsumo gizarte baten bizi garenez eta kultura hori oso hedatua dagoenez, oraindik ere zaila da olako ekimenetan buru belarri sartzea, ez? Baina nik uste krisiaren egoera honi aurre egiteko beharrezkoak direla horrelako ekimenak aurrera ateratzea, eta nik uste gero eta indar gehiago dutela, gero eta jende gehiago hartzen duela konpromesua, bai individuala, bai kolektiboki, eta nik uste gero eta indar gehiago hartzen ari direla horrelako ekimenak. Printzipioz eman dezake teknologia berri guzti hauek jende gazte gehiago erabiltzen dituztela, baina gero eta gehiago adin guztietako jendeak erabiltzen ditu hedabide hauek. Gainera oso arinak dira, erabiltzeko errezak, guztion eskura dauden teknologiak dira, eta nik uste mundu guztiak erabili ditzakela eta gero eta gehiago erabiltzen dituela.